liburu bat irakurtzean, bidaia bat egiten dugu. Era berean, liburuek ere bidaiatzen dute gure ondoan. Zein ote dauka Maitel Arburuk esku artean? Da Herberetako kantu tradizionalen bilduma bat, hoxe hain naiz irakurtzen. Saltoka nabil, kantu batetik bestera, 70. hamarkadako liburuxka bat. Aberastasun handia ematen duen lanabesa da literatura bizitzan, ez bakarrik ikasteko, baizik eta deskubritzeko, zure bizitza espezia eta xaltxa goxoz hornitzeko. Inspirazio iturri literatura da, eta baita ere lapurtzen ditudan gauzen iturria, ez. Asko gustatzen zait, olerkia irakurtzea adibidez, irudimena edo imaginario kutxa beltz hortan sartu eta hortik kantu bat irten ditekelako askotan. Zapaldu ibili ezten bidia, garraskatu zure hortzak, neri entokian igo trapuzko zaldi basati. Goratzen naiz, asko gustatzen zitzaidan nire hilo behi ipuinak kontatzea, ze hasten nintzanean, bazan behin, eta hori esan, eta dagoeneko aurrak ez daude hor, daude ipuinean, eta ez dute ikusten zure aurpegia, bakarrik ikusten dituzte pertsonaiak eta lekuak, eta niretzat irakurketa oraindik ere hori da. Azken urtetan gehien irakurri dut bidaietan, hegazkinetan, trenean, autobusean, aeroportutan asko, eta hoteletan ere bai. Eta askotan liburuak ematen dit bidai baten lotura, ez? Liburua bihurtzen da pixkat nire etxea. Musikariaren bizitza erabat aldatu da izurriaren eraginez. Berriz ere biolinarekin bidaiatzeko irrikan dago, kontzertuz kontzertu ibili eta irakurtzeko grina berreskuratu. Egia esan, izurria hasi izanetik ez dut bate irakurri. Ez dakit, konzentrazio arreta kontu bat ozer. Askozaz ere gauza gutxiago bizi izango nituzke, ez banu irakurri. Langarra besterik ez naiz. Irakurketak bizitzeko baliabidea eskaintzen du. Zure egunerokotik bizi zaitezke, beste pertsona bat izan zaitezke, beste pertsona baten pentsamoldean sartu zintzezke, beste herrialdeetan, beste unibertsoetan, lehenaldian, etorkizunean. Kantua bidaia bat da. Bidaia bat da puntu batetik bestera joatea, eta marra zuzena puntu txikiz lotutako ilara bat baldin bada, atik bera edo zetatik jotara edo nolako izkitik izkira joatea, hitz batetik bestera, esaldi batetik bestera, dagoeneko bidaia bat da.